Ugazti arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta kizu ze ilusioa egiten dide zukin egotea. Benetan mila esker. Eskerrik asko zuri, eskerrik asko benetan. Niri oso pozik etorri naiz. Hola Ugazti ernanikoa. Ni gauza bat nahi dut argi utzi. Abeslaria zara eta arpajolea. Baina arpajolea ez zirikatzeko modua. Hori da. Arpajolea arpajoltzen duzu. Bai. Eta esan ezakegu olaz bibide dituela ez orangoa bat Benitorekin eta beste bat bakarka. Baina nolatan abeslaria izateko gogori edo. Bueno, txiki-txikitandik oso familian musikazaleak izan geha, etxian, aita aldetik gehien bat. Eta bueno, ezautzen genitun Benito eta hoiek, ni txikilan itzenean, berak ateazian ez doka mairun eta bar, eta orduan haien disko kentzuten, hasi ginen eta bar. Eta orduan, bueno, pixkanaka kantu gitarra bat etorri zen ere eskutara, jaunartzea inunean eta bar, osaba bateko parituta. Eta hola, kontuatu nintzen, 3 akordekin, erakutsi zezkiaten 3 akorde esatzen, eta nola kantuak egin daitezken, ezta? Eta niri gustatzen zitzaizkidan kantuk, eta hori, imitatzen ditun edo ikasten ditun, hola zehatuz eta errepikatuz eta bar. Eta hola pixkanaka, kontuatzen zehui, kantu bat egin dezaket, salako baten zerbait idazten duzu, eta holaxe hasi zen, nire, bai. Nire dakidala, Benito ezagutu zenuen 13 urte zenituela, ez? Bai, ezagutu gaina, oandik gane igual gaztetxo nitzala, bai, ikastola etortze baitzan, bai, etortze zen, alako, kantagintzako klasetxo bat ematea, edo, bere klasea izaten zen, hola nahiko batzuntzako jolas garaia izaten zen baino. Eta, nik interesa handiakin hartzen nun, egia esan, euskal kantu zarrak eta ekartze zizkigun, eta orduan, netzako zen mundu bat, ez? Oso guztua nintzen, beraz, hola ingendun ezagutza. Eta nolatan gertu gatu zinen berarekin abestu momentuak eta nola izan zian pausu horiek. Pausua izan zen, beak ezautzen induni, beti musika ingurun, kantu ingurun, nik zerbait naukanean, hola, pixka galdetzen nion bere iritzia, eta hor zebilela eta ikastolan zebilela eta bat. Eta halako baten beha Altabizkar eta Itzaltzuko barduari diskoa prestatzen aizala, gogoratu zen nerekin, zergatik, momentu hartan behartzun tiple abots bat, berakoi kontatzen du, tiple, bakizu, mutiltxoak, baino, garai hartan, hemen ingurun edo etzun ezagutzen, momentu hartan edo ez dakit berak etzun ezagutzen hola tiple bezala zebilenik, eta pentsatu zuen, ni neskatxo bat, umetan normalian abotsa antzekoa izaten dugu, aldatu arte, ez da, mutiloketan neskek ez da. Pentsatu zunik egin ezakela paper hori, tipleak egingo zuen paper hori, eta orduan hori, deitu zidan eta ni poz handiakin, prestatu nun ere indar guztiakin alik eta ondo naitea. Zeboleta Altabizkar. Altabizkar, bai. Ogudutek disko guztietan parteatu duzu eta gaur egun berarekin zaude abesten. Zemuz Benito eta zure ageteko harremana abesten. Nik uste oso emankorra dela, bilak bat egiten dugu, agian estetika aldetik esan daiteke, koordenada beretan edo gabiltzala, gauza berek mugitzen gaituzten, naiz eta gero espresioa
berea bat izan eta nerea bestea, ez? Ni bakar egiten ditutenian kantu, agian ez du berarekin antza handirik, beste gauz bat delako, ez? Baino bai gauza bere kunkitzen gaituzte, gauza asko kunkitzen gaituzte bioi, eta orduan hitzekin ere, pixka badaukagu testu bat idatzi behar danean, edo berak idazten du testu bat, eta berehala, galdetzen dineri, ia ze irutzen zaiten, eta horrazten geha pixka bion artean horrazten. Emankorra da, alde hortatik, ni behintzat gustoa hitzen naiz berarekin lanian bai. Esan ezagegu, Urazken koloreak abestia, porque a mí esa canción me flipa. Urazken koloreak, negada eta dena egiten zerretik, unkigarria da, ez? Eta, ere bai, abestia bateko zuzendaria izan zera, ez? Abesbatza ikastolan, Orioko ikastolan, nire alaba ikastolan zebilela, eta ni batzordean, eta hau eta beste, eta momentu batean kantagintza klaseitxo bat azteko, pixka benitok ni txikian itzanean egintzuna, gero niri esan ziaten Orion bertan, ez? Eta ordu norra zinitzen talde txiki batekin, etzan abesbatza ere, baina holako neska talde bat, eta azkenian gelditu zian nola 5 kantari, eta ilusio handia eukin nun momentu batean, haiekin zerbait, interesante xamarra intzitekela aurrerantzean ere, gertatzen dana, bakoitza gero bere bidetik juntzan, eta hor gelditu zen, ez? Baina oso gauza politakin genitun elkarrekin, ere ustez, bai. Irratian ere, etzenun saio bat aukesten edo egiten. Bai, irratian eukin nun, uste, 85-etik edo 14-tikan, 1984-tikan, 2006 bitartean, Euskadi Irratian eukin nun kantaita izeneko saio bat. Bai, eta zen munduko musiken saio bat. Eta orduan, klaro, hemen etzegon garai hartan interneta pixkanaka sartu zen, baina orduan, dana kanpotik, dana fisikoa zen, ez? Orduan, importazioko diskok eta lortzen, eta horri bizen zen. Oso gauza interpolitak izan zian, gauza asko ikasi nun orduan, musika, bai. Europa ekialdeko musikak eta izugarri gustatzen zitzaizkidan, haiek lortu arte ez nun onik izan. Normalian etortzen zitzaizkidan keltiar musikak eta hemen gehiago izaten genitun, ez? Lehenago iristen zitzaizkigun anglosajoi eta keltiar mundukoak, baina Europa ekialdeko mundu hori dana, eta zure herrikoa, eta jokoro horiek, eta ahots zoragarri horiek, bai. Gozotasuna hori, eta Bulgaria, Ukrania, eta mundu hori dana ere, musikaldetik oso. Badakizue, zer daukat olatzen nire ustez energia eta potentzia handia. Bai, hori ikusten azu? Zergatik zure hortzak askok beha, zerate kantatzen duzuena oso ondo, pepipapa, baina badiela ahots batzuk zureak bezala bagoaino iristen direnak. Zer asko gustatzen zait zu bakalari moduan dituzu abesti popuria. Helduentzako abesten duzu, baina bai umeentzako. Bai zehazka kantak eta zergatik. Zergatik zehazka kantak? Bai, hau esan behar dut, enkarguz eskatu ziatela, hortxe, 86-87 olakon bat, 8an atera zen uste diskoa. Eta hori, elkar disketxetikan, enkarguz eskatu ziaten, bertako Josebe, Mazurik, esan zian, batzula olako zea bat, ez? Ilusio txo bat edo, eta niri eskaintzen ziala, edo niri
proposatzen ziala egitea, zergatik ez nun euskal kanten edo sehaska kantuen zea bat iten, ez? Nahi nun bezala eta pixkanik, eta orduan hasi nintzen bilatzen pixka bat, ez nun egin nahiola zerbait ñoñoa, baizik eta zerbaitola goxoa, eta pixkat eramango ninduna gure imaginarioan barna edo gure, eta orduan asko, kantu asko, hor, euskal, ez dakit, gehien bat naparrak Nafarroako abestia herri txikietan, Erresurrekzio Maria de Azkue kantutegian eta Aita Donostian kantutegitan eta horri bilin nintzen arakatzen pixka bat eta doinu polita askoak atera nituen, aurkitu nituenan eta moldatu nituen nire era. Arparekin edo? Bai, arparekin, baina bai esate ziaten, politen alitzake arparekin bakarrik eta zugola zerbait xumea egitea, baina ni nahi nituen baita ere beste soinu batzuk, soinu goxo batzuk lagunduko ziotenak pixkat giro, hola ez dakit, intimo batean, eta orduan nahi nun klarinetea, soka pixka bate bai, eta fagotak eta danak daude, esan nahi dizut bai, eta perkusioak bai, eta honez gero ikuste kantatuz aparte instrumentalki ere ikasiko zenun hainbeste instrumento ezberdinak manejatuta, ez? Bai, instrumentu ezberdinak, bakizu ze pasatzen den, asko ikuitzen baituzu, asko jotzen baituzu, danak gaizki, ez? Baina, ez, begira, gitarra txiki-txikitan dik izan duen lehenengo, baina, karo, hori jotzen dut oso modu, zea batean, akordeak eta ez naiz gitarrista, ulertzezu. Gero arpa, arpa ikasi nun, pixka, ja, sakonago, baita karrera egin ere, ez? Hola, ofizialki, nahi baldin bazu. Eta, tekladua eta hori dana, pixkat edo zein musikarik, oinarrizko akordeak eta hori ere ez naiz, hori jotzen dut pixkat, nola baite laguntzeko. Bakizu, kantuz laguntzeko eta benitori eta horrela, tekladua gehien bat. Pianista ez naiz eta orduan pianoan ez naiz trebea, ez? Zer da ulertzetzen musika, orokorrean, zer da musika zuretzat? Bizitzen laguntzen duen zerbait, ez da? Zuretzat ere. Zuretzat ere, ez, esan diazu, ez? Asko lagundu izan dizula. Bai, momentu askotan, ez? Zenbatek esaten dugun, ez? Une tristetan ere bai askotan, ez? Musika jarri eta... Bai. Hola, gure ez dakit zergatik gizakiak musika asmatuzun eta oso gauza esaten da arte guztietan salbaiena edo dala, ez? Osea, barruraino sartzen dena emozionatzeko gaitasunik handiena duna, ez? Orduan, laguntzen gaitu, emozioak mugitzen laguntzen du. Eta behar da. Noski, ez? Bai. Nineko nukainen olatzekin biok maite dugun pertsona baiti musika bialtzea benitori. Bilo musu bat bialtzea benitori nahi zenuke? Bialiko jo. Benito. Musu Benito. Eta zuri olatz mila esker etortzea batek. Mila esker ni gonbidatzeagatik zure etxera eta Eugeni nahi duzun arte. Eta bidaliko diago guba ikuslei musu eta gu bat. Musu eta gur bat ikuslentzako, eta gero guk emango jo elkarri. Jende. Plazer bat zuekin egotea hemen, Eugenin eskutik. Agur.